Hogeta bigarren atala. Pertsona orok dauka gizarteko kide denez gero, gizarte segurantza izateko eskubidea. Eta herrialdearen aleginaz eta nazioarteko laguntzaz, estatu bakoitzaren antolaketa eta baliabideak kontuan izanik, norbanakoaren duintasunerako eta nortasuna garatzeko ezinbestekoak diren, ekonomia, gizarte eta kultura mailako eskubideak ase izatekoa. Hogeta bigarren ataletik hogeta zazpigarrenera, giza eskubideen aldarrikapen unibertsaleko atalak, gizakien izaera garatzeko beharrezkoak diren eskubide ekonomiko, sozial eta kulturalei buruz mintzatzen dira. Eta logikoa denez, eskubide horietaz disfrutatu ahal izateko, beharrezkoa da estatu guztien parte hartzea euren lege eta ekimenekin. Baina egia esateko, munduko biztanleriaren bostena gose da. Eta goseak gaixotasuna, ezjakintasuna eta segurtasun eza berarekin dakartza. Niri iruditzen zait, oinarrizko eskubide ekonomiko, kultural eta sozialak ukatzeak, eskubide zibil eta politikorik ezak adina asarrarazi beharko gintuzkeela. Baltzenekien eskubide ekonomiko, sozial eta kulturalen multzoari eskubide sozial deritzola? Bizitza duina izateko gutxieneko bitartekoak bermatzen dituzten eskubideak dira eskubide sozialak. Eskubide horiek pertsona guztiok dauzkagu, pertsona izateagatik. Ez dira karitateak emandako limosna. Eskubide sozialak honako hauek dira. Lanerako eta lan saria jasotzeko eskubidea. Gaixotzean, lan istripua izatean, haurdun geratzean, jubilatzean, langabe gelditzean eta halakoetan, babes soziala izateko eskubidea. Etxe bizitza izateko eskubidea. Hezkuntza eskubidea. Ingurumen osasuntsua izateko eskubidea. Kultura eskubidea.